Bueno, zabaldu ezagun Aitor Aritzetaren konsulta. Bueno, konsulta esan da igual gehiagitxoa da, baina bueno, Aitor Aritzetaren txokoa. Hori da. Eskola, ez da? Bueno, eskola. Zergatik ez eskola, Bai, zetik ez. Ba, berela, Aitor Aritzetaren eskola. Bueno, eta gaur eskolan, Aitor Aritzetaren eskolan ikasiko dugu zer den autismoa. Autismoa hitza 1000 aldiz entzun dugu. Bai. Gaizki ere bilere bai, norbeti autista deitu. Bueno, explika ezagun, gauzak zehazte aldera zer da autismoa, Aitor? Autismoa, nola definitu? Bueno, definitu horretik bidatu emango ditut, eta iruditzen zait importantea dela, ez? Ba, Leo Kannerrek izeneko ukraniar batek idatzi zuen lehenengo liburua, autismoari buruz. Hori jende asko ez du jakingo, baina ala da. Ukrainar batek lehendabiziko libura autismoari buruz. Hori da. Izen esan duzu barkatu, Leo? Leo Kanner. Leo Kanner. Bai, Kanner, bai. Eta, bueno, beste datu bat, 0,04 dauke autismoa populazioan, ematen du igual naste honek dauken kopuru igual ez dela inbeste, baina bueno, Euskal Herria ez, 7 lurraldeak hartzen baitugu, 120.000 pertsonataz ari gara hitz egiten, jende asko da. Eta bitxia bada ere, mutilen artean badakizu 4 aldiz gehiago agertzen dela autismoa nesken artean baino. Bai. Bueno, datu hauek emanda, esan behar dugu autismoa dela garapen, garapenarekin lotuta dagoen nahaste bat, eta larritasun maila oso desberdinak erakutsi dezakela. Eta horregatik, autismoetaz baino hitz egiten da, espektro autistaren nahasteaz. Nahasteaz zeren, eta bueno, esaten duan bezala larritasun maila oso desberdina daude. Eta orokorrean, ezaugarri antzekoak izaten dute autismoa nahastea diagnostikatzen duten pertsonak. Alde batetik, adimen urritasuna izaten dute, beste alde batetik egoera berrietara egokitzeko zailtasunak izaten dute, emozioak identifikatzeko eta adierazteko zailtasunak izaten dute, eta joera bat izaten dute bakarrik egoteko. Horiek izango ziren oso orokorrean esanik autismoarekin. Ezaugarri orokorrenak, ez da. Zerk sortzen du autismoa? Zergatik sortzen da? Bira, ez dago guztiz garbi, baina gauza batzuk badakigu. Ikerketa genetikoak ze ikusi dute? Ikusi dute autismoa agertzen dela zirkuito neuronalen garapenean, ez dakit, zer desegokia edo ondo garatzen ez denen, ez? Eta hori gertatzeko arriskoa handiagoa dago, haurdun geratzerako orduan, aitaren adina geroz eta handiagoa baldin bada. Aitarena, ez hainbeste amarena. Aitaren adina, zenbat eta helduago izan, orduan eta arrisku faktorea handiagoa dela hori badakigu. Gero ere badakigu haurdunaldian, arrisku faktore batzuk ere badaudela, ez? Adibidez, azido valproniko hartzen bada. Hori da, medikamendu bat, epilepsia dokaten amak hartzen dutena. Hori badakigu ere lotuta dagoela. Eta gero, haurdunaldian zehar, infekzio larria gero gertatzen badira, arrisku faktoreak ere lotuta daude. Ikerketa gehien egiten ari den arloa da arlo genetikoa, eta gaur egun deskubritu da autismoaren kasu guztietatik 25 faktore genetiko batzuekin dagoela lotuta. Baina, karo, handikan 75 ez dakigu oso ondo nondi datozten. 25 genetikak. Bai, genetikaren gen batzuen alterazio batzuengatik gertatzen denen, eta horri esker, farmako batzuk atera dira, baina, esan dizut, handikan identifikatu dira 200-200 arteko alterazio genetikoak lotuta egon daitezkenak autismoarekin. Beraz, handikan oso urruti gaude jakiteko zer eragiten duen zehatzea. Eta ipatu duzu faktore gisa, aita izateko adina atzeratzen baldin bada, gero jaiotzen den semea edo alaba, izan liteke akaso autismoaren... Arrisku faktore bat bezala ikusi izan da. Arrisku faktore bat bezala ikusi izan da. Bai. Nola sentitzen da eta jokatzen du autismo duen persona batek? Bueno, jakin behar dugu autismoa dauken pertsona
pertsona batek, emozioak ulertzea kosta egiten zaio, bere emozioak adieraztea kosta egiten zaio, ez dakio ondo nola egin, komunikaziorako zailtasunak izaten ditu, igual, berehala etortzen zego irudia, autismo daukaten hor bate, ez duela begietara begiratzen, lurrera begiratzen dula, hitzak ez dituela oso ondo erabiltzen, ezta? Eta askotan, bemenitzen izan dugu ez, sentiberatasun altuko pertsonetaz, autistak dira, askotan sentiberatasun oso altuko pertsonak, eta igual zarata bat, edo argi bat, edo ez ezagunen batek ukitzen balima diete, asko sufritzen dute. Sufritzen dute, eta ze gertatzen da, ez dakitela oso ondo nola adierazi, ez? Yeah. Osea, intensitate oso altua da, eta, erantzunten dute, modu desegokietan, ez? Baina, leheno aipatzen duna, gradua daude, adibidez, topatu esakezu, autismo daukan aur batek, igual, ez dituela hitzak erabiltzen, eta urduri jartzen denean, bere buruak kaltetu dezake, paretaren kontra joz, ez? Eta autismo daukan beste aur batek topatu dezakezu, matematikan, izugarrizko gaitasuna daukana, baina, karo, urduri jartzen denean, isildu egiten denean, dala, ez duela begietara begiratzen, ez ditu bere emozioak adierazten, ez? Orduan, larritasunaren arabera, autismoa duen pertsona batek, empatia sentitu dezake, gu bezala, baina burmuineko zonalde batzuen funtzionamendua desegokiengatik, ez dakite edo ezin dute modu egokian eta lasaien adierazi, ez? Askotan, beraien mugetaz, ez, kontzienteak izaten dira eta sufritu egiten dute. Urduritasuna sentitzen dutenean, mugimenduak egiten dute, eskuekin edo, hoi izkutatu nahi izaten dute eta blokeatu egiten dira batzuten ez dakitelako ondo nola jokatu. Nola detektatu daiteke, autismoa edo? Begira, Manu, oen dela urte batzuk egin ziren ikerketa oso interesgarriak eta eye tracking metodo bat da begiak nola mugitzen diren identifikatzen duen makina batean, 2 hilabetoko haur baten begi mugimenduarengatik ahal zen identifikatu arrisku faktore, adibidez. Ikusten balimazan, aurra bere amarekin edo pertsona batek hitz egiten zioenean, aurraren begiak beste pertsona helduaren begietan kokatzen balimazan, orduan ondorioztatu zezaketen, horrek ez zokala arriskurik autismoa garatzeko. Baino, komunikazio horretan, aitrakin horrekin ez, ikusten balimazan aurra begiak ingurunean galtzen zala, edo ahora juten zala, edo beste leku batzura begiratzen zula, orduan eta hor identifikatzen zuten arrisku faktore bat. Baino, autista diren aurren familietan ikusi izan diren behaketa ikusi dira, eta badira jokabide errepikakor batzuk, adibidez, 0-6 hilabete artean, pasibotasun handia ikusten da, ez, aurrarengan ez da gehiegi mugitzen, ez dugu handirik egiten, 6-12 hilabete artean, komunikazio oso urria dago, komunikazio emozionala, gurasoen eta alaben eta seme-alaberen artean. Eta 2 urte buelta hortan, aurrak ez diete askotan deiei erantzuten, ez? Karo, hizkuntzaren garapenean oztopok ikusten dira, eta eskaera gutxi egiten dute. Ematen du, ez dakit, deskonektatuta bezala egongo balira, ez? Karo, guztia dela eta zenbaitetan gurasoek semea edo alaba, gorra dela pentsatzen dute, ez dutelako erantzunik ematen, ez? Soinui edo, erduan, garaiz detektatzea horrelako teknikekin eta horrelako behaketakin oso garrantzitsua da, estimulazio terapin lehen hasteko eta burmuinaren malgutasuna baliatzeko. Ari gara autismoari buruz hizketan, lehen esan digu Aitorrek gizartearen 0,04 eragiten diola. 0,04. Bai. Vale, tratamenduri badauka, zer egiten da? Lehenik eta ben, esan beharra dago, autismoa dela bizitza osorako nahazte bat. Irauten du, jaiotzetik, eriotzaraino, bai? Baina tira, leheno, terapia genetikoa ikusita, sortu dira tratamendu batzuk, farmakologikoak ere bai, baina terapia hauek, tratamendu hauek, laguntzen dute, ez? Autismoakan pertsonari hobeki garatzen, ez? Bere familiarekin hobeto lotzen, eta ezaguna diren terapiak, badaude alde batetik, errefortzu positiboak erabiltzen dutenak, ez? Indartzeko jokabide egokiak eta desegokiak saiazteko. Irudi eta kontzeptuak edo hitzak irudikatzen dituzten simboloak, bideoz ikusi komunikazio terapia daude, edota irakurketa idazketa metodoak, bai? Badira ere, terapia nutrizionalak. Eta gero nik uste, entzuleak askotan ikusi igual izan du, animali terapia, ez? Nola autismoa daukan aur batek zaldiarekin edo delfinarekin lotzen da, eta horrekin egiten duzuna da, bere komunikazio emozionala lantzen duzu eta laguntzen duzu, ez? Zentzumenetan integrazioko terapia detzen zaie, ez? Eta, egia da terapia eraginkorrenak ikusi izan direla
umea, seme-alaba eta aita amaren arteko harreman hori hobetzen bultzatzen dutena direla. Eta horrekin batera ezinbestekoa da hezkuntza sistema aurraren garapen soziala eta jokabidean oinarritutakoa bultzatzea. Ze azkenen haur hauek behar dute, egunerokotasunean topatzen dituzten erronkei erantzuta, ez? Esan behar dago, Manu, autismoaren pronostikoa oso aldakorra dela, lehen aipatu dut, larritasunaren arabera. Eta heziketa berezia berri izaten badute ere, adimen maila ertaina dutenen artean, eren bate gutxi gora bera oso emaitza positiboa lortzen dutela lanbide, harreman edo bizitza independenteari begira, ez? Gaitasun intelektuala altua dutenek, eta hizkuntza garapen ona badute askotan helduaroan autismoaren sintomo larrienak gutxitu eta askotan desagertu egiten dira. Eta horrekin beraien gaitasun sozialak asko hobetzen dira. Beraz, naiz eta bizitza osorako nahaste bat izan, adimenaren arabera, tratamendu egokiarekin eta individualizatelekin lotu daiteke oso emaitza onak. Detektatu ezkero eta bide egoki aukeratu ezkero, bai etxean, bai eskolan, ez da? Bai ikastetxean. Gauza guztien betela, zenbat eta lehenago detektatu, orduan eta pronostiko hobeago izan diteke, larritasunaren arabera noski. Autismoa, gaurko tartea baliagarra izan zaigu pixkat, ezaguarri nagusi batzuk, pixkat ikusteko eta hobeto ulertzeko zer dagoen autismoaren atzean. Beti proposatzen diguzu ariketaren bat, edo lantxoren bat egin genezakena, ez? Etxean autismoa lantzeko edo. Baina honetan, bere garaian irakurri nuen liburu bat niretzat izan zala ederra eta autismoa oso ondo ulertzen lagundu zitena. Izenburu berezia dauke, bitxia dauke. Txakurrari gauean gertatutako istripu bitxia. Hori da izenburua. Txakurrari gauean gertatutako istripu bitxia. Mark Haddon idatzi zuen, Igelak argitaratu zuen 2006an eta Xabier Olarrak egin zuen itzulpena eta da. Oso polita, oso liburu polita da eta argigarria, zeren autismoa sufritzen duen haur baten historia kontatzen digu, eta batean hasten da txakur baten heriotza ikertzen eta hor laguntzen digu bere munduan sartzen eta autismoa oso ondo ulertzen. Errepikatu izenburu berezi hori? Txakurrari gauean gertatutako istripu bitxia. Egilea da Mark Haddon esan duzu, eta euskarara ekarrita dago, Xabier Olarrak itzuli zuen, eta Igel argitaletxeak argitaratu zuen. Horixe. Polita, hori irakurtzea, eta bizkata autismoaren munduan sartzea. Hola da. Aitor, horrengo astera arte, Plazerra, Manu. Bezarkada bat. Aio.